おはようございます。こんにちは。これは、私はサボテです。バルカトゥ。私はロボテです。これが、ロメニゲームです。Bueno, nadie nociones ya grafikoak neko txobeto egin ditut txarta grafiko berriarekin. Aldaketa bikaina nabaritzen da mapan. Gehitxoak eta bar asko zere hobeagoa daude eginda. Naiz pizkat test batzuk egiten eta bar berkonpratzeko zeran zijoan. Eta nahiko txigo ditut, oraintze bertan pasatu naiz berrogeita mili FPS ingurura joatea, hemen ziurazki mapan ematen du irurogei dogei hau inguru dagoela, baina bueno, bikain doa, hemendik utzi genuen jokoa, hartu genuen errizka hauek, birlizka hauek, menteko beste hau, peskat hemen moida dekogu. Falta zaigu hemengoko hau provintzia oso izateko, baina bueno, izka momentu zure aliatuak dira, edo gurekin ondo eramaten dira, espana txarto, izkakoek gurekin ondo eramaten dira, komertxoa eta abar dekogu beraiekin. Kalzedoniarrekin, ez dugu komertxo, baina ondo eramaten dira gurekin, saiatuko gara akordo komerzial. Ez duten hartzen, bueno, ez da zagertatzen. Orduan, momentuz txanda pas egingo dugu. Egin behar dut, errekotxe behar dizuet pizka bat atila total guarra, hainbat gauza aldatzen direra ondekin konparatuta, bidez, teknologia rama eta bar, teknologia rama aldatzen da bizkatzo bat, aldatzen da baita ere erainkuntzen mobidak eta aldatzen da ere janariaren gauza. Janaria estazio batetan konkretuan lortu egiten da, erasoko gaitu, kabroia. Guarniziadeko berzaituko gara burrukatzen kaina emoteko. Igual lortzen dugulako zozen mertzenaire kontratutu egin ditu kabroiak. Atilan, janaria, estazio konkretu batetan lortu egiten da, eta aguantatu behar duzu janari horrekin urrengo urtea, osea urte osoa, urte bete, urrengo estazio aldo arte, hauek fastiatuko digute pillo. Ez dut uste irabaziko dugunik, gaina txakurrekin eta bar, ez dut uste asko lortuko dugunik, baina no, saiatuko gara zer egiten, zaldi asko ditu. Hauek aurrean jarriko ditugu pikak direlako, hauek pizkat erreta gorden eta hauek tartean, hauen bienen tartean, eta hauek saiatuko gara posizioren bat flankeatzen zaldiekin. Bere onderoak akatzeko, baina ez dut uste asko lortuko dugunik. Baiek uste duzu zelan aldatu den, grafikoki asko zerbeto dago, bale. Bi aldetatik eraso aldigute. Amendik etorriko dira eta lodiena, gutxi gara bera, horretik dator dana. Toko gara hauek hemen jartzen. Hauek tartean. Kotxo gara bera, hauek hemen erreta guardian, pizkatxo bat laguntzeko eta saldiziak. Eskakarrik hemen aurreko aldetik esator ditugu. Saldiziak pika posizioan jarriko ditugu hemendik adibidez. Hor ez dituzte ikusiko. Hemen dituzte txakurrak. Zehatuko gara txakurrak errapatzen zaldiekin. Hemen joaten zehatuko gara. Lehenik eta badirudi batzen ari direla tropak. Animo txo, jode, geldo zoazte.
Eta saiatuko gara txakurrak harrapatzen. No, nahiko geldo doazte saldiz hauek, zer dira. Jinetes exploradores. Se van a comer con patatas. Edo, ea hauek ere arkeruak harrapatzen ditugun. Zan daiteke be... Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Argetekote... Vale, ondo. Lagundu hauei. Zuekona. Hostia! Oh, ze putada! Pikak dira! Eta hauek harrapatzen. Venga! Están atacando a nuestro general. Nuestro general no puede hacer más. Hemen harlapatu ditugu pizka bat. Eta guardiatik. Hostia, pikak dira. Los hombres están viniendo abajo. Pika horiek. Generala zeo zer egin du, egin dezake ez. Hori furorena, baina zer ez gehiago. Aiak omendik. Nahiko ondo goaz, aguantatzen egia esan da. Zut uste irabaziko dugunik, baina bueno, gutxienez. Alik eta min gehien gero eta hobeto. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Jo, txakurrekin ezin dute benetan. Se están recuperando. Sí, ya veo cómo se están recuperando. Animo. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Galduko dugu, hau argi dago. Baina, bueno, gutxienez min egitera. Aldugun min gehien egitera. Bueno, ez deko gudena galduta landa ere, Ha caído toda una unidad. Orain bai, galduta dago dana, ja general erdi joan da dago. Saldiza garrapatuko dizkigute onderuak. General aguantatzen duen bitartean. Zuek hemen lagundu, zuek ona. Zuek hemen zuek hauei lagundu, hobeto. Zuz asko lortuko, baina bueno, utxenez. Hauei. Nahiko ondo aguantatzen gabil, nahiz eta galtzeko zorian egon. Galduko dugulako, osea hori argi izan. Furoro eta 4 segundutan. Nuestros hombres abandonan Ya el está, campo de batalla. galduta dago, jau. Es un espectáculo vergonzante. Nahiko galduta. Generala be joan da, listo. Nahiko galduta, derrota decisiva. Bueno, bitu berrun baja gutxienez, baja batzuk egin dizkiogu, txakur batzuk kendu dizkiogu. Guardia esateko ez da egon txarto, osea... Igual zaldiak haiekin mantenduta hobeto, ez dakit. Bueno, argi zegoen, alandare argi zegoen galduko genuela guztionen kontra, Beraz ez larritu bez. Ea kargatzen duen, eta jarri dezakegun.
Ancestor honoraz. Taska, agur. Alabatzen digute herri argi eta garbi. Segin dute salkeatu edo... A ber... harrapatu egin dut argi zegoen. Konkistatuko zutela. Vale. Ordun, hauek hemen daude, eta hemen... Los hombres ardientes. Askatu dituzte... Ez dugu dirurik, vale, sabotaje. Ez dugu dirurik. Ze polita. Espadatxinak ditugu. Amairu... Amaika. Venga. Eskaraltzen baina, bueno. Automatiko kotxiko dugu, bira bezita dagoelako. Prisioneroak hartuko ditugu. Edo aske utzi ditut. Hortxe mantentzea dira nire legeak, nire ordenak. Bueno, gara segiten duten orain hauek. Hau susatzen dut hartuko dutela tropa gehiago. Hauek historian daude, suposatzen dute mercenariak edo hartuko dituztela. Sirakusa. Beste akordatuzte hor, atxintxiketan. Nina zeo zer gortzen duten arrapatzea, en plan, egu nahi dugula hori. Bibiscos. No quedan suficientes fondos en el tesoro para construir nada. Zer egin dute, ezebez. Automatikoki. Vale. Igoko ditugu. Nango diogu autoritatea. Eta erasora. Automatikoki. Eta irabazita dago. Taska, listo. Eta ez dut biak, beti batez biak kendu ditugula erditik. Bai, ez da. Bai. Ospatuko dugu. Dago hor ja erdi hilda. Mango diogu hau. Mendekogu hau, castigo. Ha llegado a nuestras tierras un mercader de tierras lejanas. Dice tener los caballos más selectos que hayamos visto nunca. Zorros para la cría. Bai, bai. Duda gabe gainera. Akatuko ditugu baita be. Listo. Preso hartuko ditugu. Eta ona. Eta jarriko diogu. Hau. Adibidez. Ongi errekuperatu dugu lelurra, hau dago erdi hilda. Bueno, altzeko zorian, bakarrik lopoiak geratzen zaizkie gainera, beraz, ondo. Lakentzen ditugun jada erditik. Negua joan data. Suizidatzea da, ikusten duzuen ez.
Eh... Hostia, tumba! Vale, bitlopa galdu ditugu, ez dago txarto. Destakatu ditugu ikusten dudanez. Osa, erditik kendu ditugu, baina. Kozenetan hobeto oraindik. Vale, eta lortu dugu. Dekogu arma igotzeko, hobetzeko. Emango diogu hau. Ai. Vale, Morales ondo goaz, ja guzti hori kenduta. Tropa hauei armak, edo generaleri armak igoko dizkiogu. Edo saldizaren erradurako, eta esan da. Zer eraiki dezakegu herrian. Zebez momentuz. Igual beste general bat hartuko dugu. Es reunir ejército. Bancarromato. Vale, eta hasiko zara ja espadatxin batzuk hartzen. Bada espada. Eta saiatuko gara erazean goden, hemendik. Hauekin ondo. Saiatuko gara. Ez, vale. Igual hauei akatzen baditugu. Hogei, jo, manesko hogei ditu eta nik, bueno, hemen hogei ditut. Hemen espadatxinek bede rekluta dezaket. Hauek hiru kendu eta espadatxinak reklutatzea behar bada, ideien izan daiteke. Printzipioz, gure neskato hau, edo mutiko hau. Zingara hona etorri? Saiatuko gara, alanda ere. Ben interesatzen zaigu beko provintzia guztia kontrolatzea, baina horretarako beste horiek akatu behar ditu eta hori momentuz ez interesatzen aliatu bikainak direlako. Momentuz. Baina gure kontrolpean daude. Eskoziarrak daude egoian eta hoiz joango da bestearekin, horregatik borrokatzen dira hauek bi. Vale, eta hiru dekogu. Lau eta bost behar dugu, bale. Hau igotzeko teknologia behar dugu eta diru pillo. Ez diplomazia ez. Jango de hau sartzen mercado pozo minero. The gods will have me listen to you, but do not pass the day in words without merit. Zigute emango argi eta garbi. Txanda pasa. Momentuz. Igual aldatuko pizka teknologia.
Horiok eta bat txanda dira. Estetzen ari naiz nundi joan. Ejército. Tenimiento, permite la construcción de pueblo fabricado, gero egiteko hau. Jo, eske hauek ejertzito mantenimenduan, ostia. Asko erresten dute, kabroiak. Ona botako gara momentuz. Eta txanda pasa. Natuko du pizkat ekonomikoa militarragatik. Tos janari zondo joaz, diruz gutxi idazten du, baina bueno, ez nau asko estresatzen. Gustatuko litzaidake pesten kontra joatea. Gero, pesten kontra joatea izan suposatu dezake egitea desembarku bat. Karromatoan argita garbi, eta berdin zait. Venga. Adibidez. Hemen sartu behar naiz onarte. Venga, ondo. Gauza izango litzateke hauek akatzea. Igual bi aldetatik erasotxa, hauek heltzea setiora, hemendik, eta gero hauek joatea, plan ba. Zen daiteke ideia bikaina adibidez. Eratzireun. Minus bi. Lasaitasunez joango gara biltzen. Eta hauek hamar soldado dira, baina bueno, gutxenez, zehozer ezer baino hobe. Bada. Vale, txanda pasa. Zatuko gara horiek akatzen, haiekin bestekin komertxoan hasteko, Besterik gabe, hori da ideia principala. Jode, beste bat hilda. Gauza da, karroak, uretatik ateratzen bagara, ez dutela, ez dituzte karruak, bale? Hor dau koska generalarekin, eta karru, bueno, alandare generala ez dut erasorako erabiliko. Eta revuelta. Diru gehiago behar dugu, bueno, alor un momentuz. Eta zuek, onuntz. Hau pizkat nahiko negatibo geratzen da, baina ezin dut askoz gehiago egin egia esan da. Ez que ezin dut, hemendik revoltak matxinadak izango ditugu eta putadatxoa izango da hori, Osa, nahiko harin ibili beharko gara. Hauek urrengo kotxandan biltzen dira, baina haue kontuz. Hara ondo ateratzen den plana, Ondo ateratzen bada, primerakoa izango da. Ez dute gastatu nahi dirua.
time. Ready for orders. Zergatik ezin da hau. Hard on the oars. Fleet ready. Row. Guns. Tertia. Sabotaje. Elia adibidez, provocar incendio. Llenar los pozos. Honores. Zehatuko gara. Ondo, ondo. Eta bak ez dakit zergatik ezin dira heldu onarte. The mother protects travelers. Zute eragin diegu. Badirudi animatzen direla etortzera, baina, ostia. Oso zer egin dute arraro. Your orders. A la guerra. A2. Get the blockade set up. Automatikoa, hau ja irabazita dago, osea... Zaska, tropa bat bakarrik utzi dituzte. Harrapatuko dugu herria. Thirsty for battle. Generala igoko du, nivela, ondo. I live to Zuekona. king for ports. Minus lauean gaudela. I live to serve the people of Britain. Hail to the mother. How can I help? Vale. Zazpi ditugu, osea, ez pentsa ditugula... Eborran zazpi ditugu be. Hau da hauek ondoan, vale. Txanda pasa, eta joan dire iparraldera. Zehatuko dira Hildone bereganatzen, benetan. Hauek badiru dite armada nahiko potentea dakotela. Badirudi, baia. Gora doazte, babestera. Ready for battle. Orain, klaro, nik arazo txikia dekogu, nik ez dakit haiek nun dauden. De que alguien ha arrancado una espada sagrada de la roca en la que estaba clavada la gente. Venga, digo bizkat, homenaje bizkatxo bat, jode. Tipoa merezi du. Ezin du asko zere gehiago egin, ez pentsa. I live to serve the people. Going ashore. Zehatuko gara goikoekin. Hau gurekin ja joan behar dira superposik. You honor us. There is food enough for 2 armies awaiting us when we have talked. Benetan. The gods would be displeased if I said yes too easily. Although you speak your Pagos, part well. ofrecer... Posteo? Ongi, ongi. Lortu dugu komertzioa. Batzutan merezi du egitea. Hobetu, eske hemen dekote... Joder, amar. Malor defentsan, pentsala ez, potentea da. Vale, eta gero dugu hemendik hauek. Hauek... Haiekin ez dira asko eramaten. Orduan hauek bere ganatu izango ditugu, inolako arazo askorik gabe ez dira nifu nifa.
neutralak dira, haiekin. Mango digu... Zenbat, eski, claro, hemen 20ko armada dekote. Eta guk gure armada potentea hemen dekogu, bale? Dirua dekogu, bai, egia da. Eta txanda pare batetan lortuko dugu dirutza desentea. Bal pare bat urtetan. Batal ditugut tropa soberan, izka hori bere ganatzeko. A ver, habilidad marcial. Bale, hemen dekogu hobetzeko. Zan dago morala, bale, plus bi. Janari ez dugu behar. Hemen igoko dugu. Tengo dugu hau emango digula morala. Adibidez. Hori alde batetik. Eta hemendik Thirsty for battle. We need good fighters. adibidez. Eta printzipioz hauekin jarraitzen dugu komertzio esaten, ez da, bai, bale. Dumoniarrekin ez dakit... Bai, komertzioa bedekogu. Esaiatuko gara... A flapping tongue that speaks without wisdom is not welcome. Be like a spear Zion. and have a point. Ha ha! We do not have the civilized graces, but we offer our words honestly, from the heart. Vale. My people value strength and courage. Aziguten hartzen. Eta hauek... We have need of talk, I'm sure. Ke ba, bez. fear our ancestors' unhappiness if I accepted. Eta hauekin... Frisioekin gudan gaude. Eta enteratu bez. Speak quickly and well. Enteratu bez, haiekin gudan gaudela. Hemen gokokin. Bueno, lasaitasunez, ondo goaz. Bretaña gutxi gora ahora ya kontrolpean da, ostia, bastuta nukan hori. Bretaña gutxi gora bera ja gure kontrolpean dago, ez doa txarto, gauza hona da. Dumoniarrak ziurazki kenduko ditugu, erditik aldugunean. Ikusiko dute, ikusiko dut merezi duen edo ez, momentu saliatu bezala merezi du. Garrantzitsuena edo txarrena kendu dugu erditik. Janari gehiago dekogu, hori ondo datorkigu beti. Zuekona. Joder, izten hori zaparra dago jausten hor. Welcome, worthy friend. Let us break bread and drink ale before words pass our lips. Ez ez. I fear Vale, ba... Ready for orders. Topare bat gehiago eta hoetako gehiago. To the tribe. Hale. Txanda pasa. Eta zer datorkigun hortik. Orain bada igual garaia edo deiazteko frisoen kontra bere, hemen kamulodunonetik frisoen bila joatea hemen goian. Hau da gaur egungo Noruega, Holanda eta bar, den zona den hori. Nos han llegado rumores de gente que afirma haber escuchado a la caza. Ahora tenemos ir a los dioses. Tengo un sacrificio. Hombre, jainkoak, kontuz jainkoekin. Thirsty for battle. Vale, a ver. Hauekin dekogu aliantza. Ezta, ondo eramaten dira.
I look forward to your Alianza wisdom, militar. but I trust you will not object to a cup of wine first. Bueno, ez dut ematen, berdin dago. Gure armada potentea hemen dago. Tropak berreskuratzen. Eta konprobatuko dut momentutxo baten zeran goazen. 57 minutu. Ba, hemendik utziko dugu gaurkoz, bale, lagunok, espero dut guztuko izatea. Guztuko izan bat zuepak izan behar duzuen. Zaindu behar zarete, oso garrantzitsua dela. Eta besterik gabe, urrengo arte lagunok, hau!